Enamoratuta niok aizkerreko kantu liburuxo honekin eta egiten zen gaur hemen guztion aurrean kantu liburuxo hauxe aurkeztuko nuke labor dut. Eta ezai asko buitu, ez da? Baina bakik merezi dut. Noa behiratu berde? Bueno, esan beharret, lehen bizi, guk orain atera dugun, kantu taldeak atera dugun liburuxka hau, hirugarrena dela oker ez banago, ze lehenbiziko kantu liburuxka usurbikoa hoxe izan zen. Uste dut behintzat, eta hau etxe askotan egongo da oraindik. Eta gero, 2010 etorri zen, eta beste liburuxka batera genuen, 200 liburu kanturekin. Eta aizkenik, horrentxe bertan jaio berridan beste usurbil kantuz liburuxka hau, beste 111 kantu gehiagorekin, 300 kantu baditu. Eta eskerrak eman nahi dizkiot gaur, Noa hauari elkarlanean gonbidatua izan ginerako kantu taldea gaurko ekimen horretarako. Eta batez ere, aurkezterakoan esan nahi dut ordu askotako lana izan dela, Noa hauako Bea alda izan dela honen culpablea eta... Bea alda? Beatriz izan da. Baina guk Bea ditzen diogu. Bueno, orduan bere lan astuna, ordu askotakoa, ze izan ere, liburuxka honek ez du bakarrik izenburua eta gero kantu letratak ito. Baizik dauzka ikur batzuk kantua aritzerakoan erresten dutenak loturak egiteko, hitz batzuk luzeago izateko eta ikur batzuk dauzkate ikur guzti horiek informatikoki pixka bat nahiko kostosoa izan dela uste dut. Eta lan borobila egin du hirugarren liburuxka hau plazaratzeko. Esan bezala, hemen liburuxka honetan kantu zaharrak ditugu, ikusten berezu goizian, kantu zaharrak ditugu. Baina baita ere baditugu kantu batzuek euskerara ekarriak, hortxe 60-70 inguru hortan, ohitura genuen erderaz, gazteleraz kantatzen ziren kantuak euskeratzeko eta horiek ere baditugu tartean. Hortik aparte, dauzkagu hainbat kantu, adibidez, kantatuenak, euskal kantarien kantu ezagunenak kantatuenak dauzkagu. Eta gero batez ere, guk, usurbiko kantu taldea, Euskal Herriko kantuzaleen sarearen barrenean dago. Eta batetik beste ibiltzen garenean kantatzen, gertatzen dela da, kantu berri askorekin, edo Sibero jaten bagara hango kanturekin eta han kantatzen diren oizkoekin, aizkenean ez dara beste erremediorik izan. Liburua luzatu eta kantu guzti horiek sartzeko lan izugarria egin izan dela. Gero daude, eguberetako kanta batzuk baita ere, eta osatuta dago, hainbiste, lehen esan dugan bezala, Lete Iriondola, Boargoitia, Gupe, Paola, Udaiarin, Tapia, Pareturiaken, Zazpiz, etanetatik sartuak dauzkagu. Eta gero baita ere, kantu bakoitzak dauka iztegitxo bat. Eta iztegi horrekin, lagundu egin nahi diogu, kantuzalei, Sibirotarrez ari danean kantatzen, hainbat hitz, adibidez, jin, esaten bali maute jin, zerre jin, torrik. Eta orduan, iztegitxo batekin, lagundu egiten diegu kantuzalei hori ulertzen. Hemen hitzaurre bat badaukagu eta batez ere liburu honen helburua eta zergatia bada kantuzaleentzat lan tresna izatea. Eta horrela gutxienez, kantatuz baita ere euskeraz bizi gara. Eta hori da gure helburua batez ere. Herrian euskal giro bat sortzea, herrian kantuaren transmisio bat egitea, eta bestetik hemen segitzea, transmisioarekin segitzea, gure aurrek ipuinez eta kantu ez notaratu ditugu. Eta auzoko lagunak, etxeko lanak egiten ari zera eta kantu zentzun genituen gara batean. Usurbilen nuen dela, denbora asko ez dela, kantuz bukatzen genuen. Eta nola bai, liburu honen bidez, herritarrak egin ditugu protagonista, eta ez bakarrik izan
konsumitzaileak bakarrik, eta beste kantatzen dutena entzuten egon. Bestetik baita ere, guk ez dugu pretenditzen inoiz abesbatza bat izatea, baizik herritar guztiak bere ahotsa du eta berak nahi duen bezala kantatuko du gurekin. Eta hemen, masima bat daukagu jarrita esaten duena, nire ama hizkuntza eta nire herriak abesten dituen kantuak ahazten baditut, zertarako nahi ditut nire begiak eta belarriak, zertarako nahi ditut nire ahoa. Eta alazi honetxaunek, hoixoria anitxetan, zurekin lan batian, bozkarioz kantatzia nian desiratzen. Gero, liburuskaren bukaeran daukagu oso ongi etorri zaigun poema bat, Jon Maia bertsolariaren poema bat, oker ez banago, martxoaren 5ean, Belodromoan aurkeztu zuena. Bere izenburua kantu bat gara. Guretzat, hemen dauzkagun kantu guzti hauekin Euskal Herriko historiaren pasarteak plazaratzen ditugu. Gure penak, gure joxak, gure gerrak, danak daude kantu hauetan. Eta kantatzen ari garela gure historia errepikatzen, edo gure historia ikasten, edo hortan behintzat ari gara. Eta azkenik, helburuen artean, kantu zaletasuna sortzea da. Gizakiok kantuan aritzeko bertute bat badaukagu, gozamen bat badaukagu, eta gainera kantuan ari garenean, alkarri begiratzen diogunean, adiskidetzen laguntzen dut, lagun arte bat egiten laguntzen duen ekimena da kantatzea. Eta bukatzeko, esango nuke, eta eskerrak eman nahi diogu, Noaua taldeari, batez ere beari, azala eta maketazioa bere eskuek egon delako, kantu taldeari, kantu guzti hauek zuzentzen eta hemen biltzen lagundu duelako, eta nola ez, hau ez dago egiterik ez bada norbaitien laguntza, eta norbaitien laguntza udalarena izan da. Eta orain gustura pasako nioke hitz batzuk esan ditzan. Hitz batzuk esan ditzan, Alaitzi. Alaiz, zutan zaidala uste. Bastante motxe. Bueno, nik motxe dut. Uste, bertsuak entzutea detorri jala eta paso berko jau. Bueno, bakarrikan esan dutzako udaletxetikan plazer badala. Olako lana iteun talde eta jendearen aurrean laguntza ematea zerina bestik ez da, errexen hori da. Baina, bueno, kantu liburu hau ni ere noguan izan, espero, bultatzea berriz, aurreko kantu liburua bestaldian bizitu izan duen, eta hoengoa udaletxetikan, eta hurrengoa kantu taldean. Hirugarrena kantu taldean izateko ere, hortxe bidea. Eskerrak gure aldetikan zuei, horreko lan egiteatikan, eta hemen hitz asko esan dira, elkarlana, transmisioa, euskera, guzti horiek hor daude, eta nik uste horren reflejo ere badala, bai liburua, eta bai gaur gaueko afari eta giro hau. Orduan besteek ez, eskerrak eman eta bertsolari, gomerko jo, pasua. Bakarrik gehitu eta pixka bat aprobetxatu nahi duke mikro hau. Kantu taldeak, ikastolak euskerarekin eta beste guztiarekin bakarrik ezin duen bezala, kantu taldeak ere ezin du euskal kanturen zabalkundea bere kabuz bakarrik egin. Eskaera xume bat egingo genieken, herriko tabernei eta dendariei egunen zehar erosketak egiten basorriak hartzen gabiltzanean, euskal musika gehiago eduki dezaten beren altabozetatik, beren irratietatik, eta ez du da esan nahi, baita ere kanpoko edo besteko kantak entzun behar ez ditugunik. Hori alde batetik. Eta bestetik, liburuska hau alperri litzateke nork kantatua ez balego. Baina horretan,
omenalditxo txiki bat egin nahi nieke gaur bikote bati, hemen dagoen bikote bati. Sortu benduen, 2009an sortu benduen, eta lehenbiziko puntan eta lehenbiziko filatan bultzatzaile, eta batez ere esango dizuet bikote hori hemen dagoela eta ikeragarri estimatu zen dugula kantu taldean, eta 7 urtez elkarrekin enseguetan hortxe etengabe gurekin ibili dela, eta batez ere Garbine salsamendik bota dizkigun oiuei esker askotan oso animatuak sentitu garela, eta nola ez Jesus Maria Erkondoren bere ahots lodi eta politorrekin. Beraz, txalo bero bat eskatu nahi dizuete. Garbine eta Jesus Maria besterik gabe, aurrera eta